Legeak parte hartzea sustatu zuen hasieratik, bere elaborazioan parte hartu baitzituzten emakumen elkarteek, Jaurlaritzako sail ezberdinek, foru eta tokiko administrazioek eta legebiltzarreko talde politikoek. Legeak aurreikusitako aurrerapen asko elkarlanari esker lortuz joan dira eta erakutsi digu elkarlana, parte hartzea eta koordinazioa ezinbestekoak direla berdintasunaren bide honetan. Legeak marko ofizial bat eman zien berdintasun politikei, egonkortasuna eman zien eta aldaketa politikoen aurrean babes bat. Lan ildoak egituratzea ahalbidetu zuen eta egitura iraunkorrak sortzea.